Entzuten ari zareten hau duela egun batzuk ja, entzuten hasi zineten gurean, etengabe errepikatzen ari garen kanta Gatiburen ezin disimulatu single berria da, EH Distopikala diskaren barnean, egongo den kantetako bat, eta gurekin ditugu Gatibuko lagunak. Arratsaldeon guztiei, zer moduz? Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Beno, Alex Ardui, Gaizka Salazar, Aimar Arejita, euritan dantzan, gaur. Gaur bai, bideo osoan ganera. Gaur hobeto euritanen aurkezpena izango balitz, bai. Bai, ez da. Beno, EH Distopikala, atzo lehenengo kontaktua publikoarekin, Jimila zen, Gasteizen, zer moduzkoa izan zen? Guretzako lehenengo aldia zen, esperientzia hau barria da guretzako, eta ez dakit publikoak noiz egin duen olako zerbait, uste dut baietz ez dakit nork, baina guretzako berria zen. Eta berezia, jendeak kantu bat entzuten zuen, gero komentatzen genuen abestia zeri buruz joan, eta pizkat feedbacka topatu, eta oso interesgarria guretzako egia zen. Pizkat hor neurtzen duzu ja jendeari gustatzen zaion ala ez, eta oso ondo. Bai, zuk Aimar irrati horretan, atzo telefono bidezko dei horretan, bai. azaldu zenuen, ez? Pizkate, entzunaldi horretan, kaskoak jantzitara bango dituztela entzulek, eta zuek ere bai, eta, batera entzungo duzuela, baina alde berean bakoitzak, bere kasko bakarrean. Bai, bakoitzak bere kaskoak eukiko dauz, eta, entzunaldi bat izango da azkenien, baina entzunaldi bat elkarbanatu, gentigaz eta taldigaz, eta gero, komentetako bakoitzak nahi debabena, edo nahi dabezen zalantzak argitzeko galderak, edo edana alakoa, edo dantzan egin be aldain. Bai, Alex, izango da, zuzenekoa bai fizikoki egongo zaretelako, baina, nolabait ere musika enlatatu hau uztartzen du, nolako sentsazioa da hori? Azekena baten esan lehikea, purbete lorrine izango dala. Baina gero batzoko hain, gero uste dut eskutsa moduen eta konpartitzeko era bat oso finera la. Azken batien lehenengo eskutsi da, eta reakzioak dire jentien gan lehenengoak. Orduen arpeizek ez da bengainetan, eta hor bai ikusten dala, gustoko bada, edo ez. Baina, nik noan pentseurako ederra izan nik izan. Bai, naiz eta bakoitzak bere kaskoak eraman, nolakoa da publikoarekiko gertutasuna, kontzertu batean baino urrunago, gertuago, edo... Hasi ginenean pizkat urrunago zeuden, bakizu lotzagatik eta suposatzen dut, baina gero Ainoak konbidatu zituen hurbiltzera, eta nahiko hurbil zeuden, esan nahi dut kontzertuan baino hurbilago, gertuago, eta gainera galdetzeko aukera eukizuten, eta hori normalean ez da gertatzen, ez? Bai, jarraian hitz egingo dugu berriro entzunaldiaz, baina guazen diskaz hitz egitera, Gatibuk, ezakit zenbat estilo gehiago landu ditzakeen, beste estilo aldaketa, ez estiloari beste bira bat da. Bai, estiloak erabiltzeko dauz. Eta erabiltzen ditugu. Estilo anitz, EH Distopikala, rock and rolletik, harago, eta gainera, beste estilo batzuk hemen entzuten duguna, ez zuen aurreko diskoetako batean antzeko doinuak entzun ditugu, baina horren dantzagarriak ez dakit, eta, bideoklipan ere zankaz gora jartzen duzue jendea. Intentzio hori da ez, musiki araitzuein, alegrie, eta jentie jantzan paregu alba da, hobeto ez, geuke hortik urte dago, geure idei hori da, eta zuk esan zuen moduen, ritmo diferentik da estilo diferentiek geure ganatu egin dugu, ez da, orduan linea batetik jarraitzen dugu, baina margo edo zertzela da batzuk emoten beste estilo batzuetan, eta geure bidea jorratzen azkenien, ez? Bai, Gatiburen ibilbidea 2000 urtearen buelta horretan hasi zen, urte batzuk lehenago ertzainakek esan zuen, ez? Hori, tropikala izango zela ere Euskal Herria. Bai, horrela da, eta bakarrik ikusi behar da, edo atzera begiratu, eta zelako uda pasa genuen, ez, adibidez, eta etorriko direnak, orduan, zentzu horretan, tropikala guztiz, ez. Gaiei dagokienez, Aimar, nolako diska izango da hau? Apur bat bari hau da, ezta? Gai anitza dekoz, betiko moduen, batzuk dire
amodiozkoak, edo, amodiari begirada bat egiten dutzienak, beste batzuk izan lik ez kritika sozial pizka bat daukatenak beti ere umorearekin, gure estiloan barruen, gure izaera galdu barik, beste batzuk egon lik ez pertsonaren introspekzioak izan lik esenak, barrura begiratzeko hausnarketa horiek unibertsala direnak, eta herriari ere kantaren bat, apur bat danetari dago. Bai, betikoa, askotan ez, jendeak esan du, gatibuko hauek diska laburrak ekartze dituzte, Alex. Edukia ona baldin bada, ez ezakite zertarak gehiago behar den, baina, formatuak behintzate funtzionatzen du. Bai, erabaki gendun krisis etorzanen holan lan emigendule, eta krisisen aparte, musikalki ondo torteako, ez? Urte biri behin, alegintzak gara disko bat dataten, urte biri behin zazpia beste ditzi ez da erreza. Ez da erreza, amarretzen gore txeke denpora galtza apurret, beste irua beste ditien, da norberan gustuko diren zazpirek eso beto gorratzi, ez? Beraz, salie gara, disko laburrenak, long play laburrek, long play azien batien. Esain long. Esain long play. Eta hori, azkenien zazpitemak egin da bena da, beraztu zuzena. Eta espaldiko partez, salmentak eta formatuak eta ikusile, azken batien zuzenera behituten enbierdozu lana, ez da? Guk hori ditugu, ez? Bai, aipatu duzu, aurreko uda edo udazken hau beroa izan dela, udan landutako diskoa izan da, Emily Bostxekin, nolako lanketa izan da, eta ezakite Euskal Herri tropikal honen literaltasun horrek lagundu dizuen diska grabatzeko orduan. Bai, lehenengo tanda genuen uztaia hasieran, bi kantu genituen, ezin disimulatu eta beste bat. Eta bigarren tanda iraiaren bukaeran izan zen, baina konposaketa lanak udan izan ziren, eta horrek uste dut eragina izan duela, ez? Aimar eta Alex, pizka bat. Era bat. Beste hitzordu bat, orain entzunaldiak izanen dira, gero martxoan Miribillako hitzordua maderikazioa ez austerik duzuen. Horre geltu zen urturrenaren ospakizuna eta astuta neukan. Baina galetu behar nizuen. Horton, meteorito oraindik ez netorriko. Lasai. Beraz, hor Miribillan festa erraldea. Uste libratuko garela. Helburua da Miribilla betetzea 2023ko martxoaren 16an, uste? 18an. Bueno, 16 bai, gurasu birutien. Alba dugu 16 eta 18an. Baina, eta festa handi bat egitea, diska aurkezteko, eta uste dugulako bai toki oso aproposa dela, Bilbo nahiko erdian dagoelako, eta foro aldetik, eta akustika aldetik oso ondo prestatuta dagoelako, ea, zertatzen. Plan oso ona da, Bilbora joan, Baskaldu, Arratsalde pasa Alde Zarrean, kontzertura joan. Autobusak egongo dira Euskal Herritik, puntu desberdinetatik kontzertura joateko, beraz. Zaiera mozkortu alzara Bilbon eta oinez joan. Eta gero volte, autobusien, edo bertan Bilbon, tranquil, estoso hartu bier kotxerik, ez historirik, osea que... Bueltatuta, gaurko hitzordua laban ustu eta azkenean arratsaldeko 7:00 izanen dela, 7:00 zegoen iragarria, baina 7:00 iragarri duzu zuen sare sozialetan, entzunaldietan, atzoko entzunaldian egon ziren privilegiatuek, zer esan dizuete? Izan atzo jentik galdetu iban, ez? Letra gaitik, estiloa gaitik, gure proposamena gaitik, eta feedbacka oso ona izan zan, azken batien egun pertsona dauz ikusten, eta batek galdera, bateko galdera zuzena da, orduen berantzako erantzune bez zuzena izaten da. Beraz, atzo hori baz esan, eta hori sortu zan rollo txue, oso apetezibli da zen dara, ez? Eta, gube gustora sentidu ginen, galdera desberdin egin duz gentiek, irratiko gentiek baino, ez? Eta, arexeri irantzuten, eta gentiek asko partitzen momentu hori oso ondo pasa egin duen, ez? Aipatu dugu horiek privilegiatu batzuk izango direla, bestela ja martxo arte, itxegin beharko dugulako diska entzuteko?
orain azaroako 25ean plataformetan aterako dugu, eta gero diska fisikoa Durangoko azokarako, beraz, bueno... Beraz, kontzerturako bai, martxan. Bai, kontzerturako bai. Gu aurrez aurre ikusteko lan era horretan bai, gero azokan ere egongo gara, baina bai, privilegio hauek bai, egiz esan gauza berezi bada, ezta? Lan entzuti disko bat, bueno, taldiegaz aurrez aurre. Laba aretoa, ezakit ezagutzerik duzuen, Jimmy Jazz baino nabarmen txikiagoa, intimoagoa. Oso ondo ez dugu ezagutzen orain. Entzunda daukagu, eta, bueno, Nioz eta berandu. Garagardoa dago? Bai, beraien propioa gainera. Bueno. Itzel. Itzel, ez, jendea horre animatu egingo da. Claro, guk entzun dugun bakarra ezin disimulatu izan da, momentuz ez dugu beste edik entzuterik izan, hor bai bideokliparekin txundituta ez, geratu gara. Bueno, ezakit horre pelikuletan ezagertzen dira horlako, ezakit festa pribatu hoietara gogoratzen digu pixka bat, maskara jarrita, bueno, ezakit hortik doan kontua edo... Ez dakigu, guk ez dugulez egin, hori zuzendari jene fantasiak dire, ez dakit. Bartzelonako tipo bat, nola da produktorea, osea, esan nahi dute ekoizletxea. Jep Jorba da tipoa, Josep Jorba, eta Metik Agur bat, eta poka broma da bai, esan nahi moduen ekoiztetxea produktorie. Eta bai, apurbete usteot, pervertidotxu dela, Olako bideoklip bat, guri izlitzek okurrituko. Emoten dugu, olako hori pelikuli Ace White Shot, Stanley Kubrickena, zirela sekta moduko bat, sexua praktikantzen zutela maskarekin, eta hori, guri hori ezikitza egon gertatu, Maskarana bai. Maskarana bakarrik, baina sexuarik esan egon. Eta beno, zuekin ere diska osatzen, eta gero osatuko denoa kontzertua, martxoko kontzertua prestatzen, ekipo handia. Hombre, betiko ekipoa, bekain egonda bajuen, eta Jordi Mora eta Emili produzioan, tekniku eta produzioan. Gente gitxitxu eta lan sakona eta ona. Eurek oso gustora, eta bueno, ja Jordi gaz bigarren disko da grabeta gule teknikuaz. Bai, Jordi Mora, izan da soinu teknikaria, eta gero egon dire gonbidatu batzupe bai, parte hartu daudenak diskoan, euren pintzelak ipintzen, ez da musikalak. Eta azkenik gaurkora bueltatuta, ez dakite Euskal Herrian gainontzekoan, Iruñerrian maitatuak zarete, Alex. Eta guk ere maite zaituzte. Bai, Iruña batxo. Bai, hombre, nahiko relazio nadeko taldeek Iruñagaz, ez. Eta, bueno, kontzertutan hori isladatzen da, ez da, kontzertutan zentralien, edo totenien, gauzenien, beti jenti hurbiltzen da, eta iertzen dugu hori berezitze dekusunan aparrak, ez? Hori ekiko gogoa eta ondo pasetako gogoa, ez? Tortxuetan be bai. Bai. Oso girona goten da, bai. Nafarroan oso ondo. Sorionekuk. Bai. Hori da, horrein ja erreko dugu hitza, ez? Errementeu. Bueno, berriak ere etorriko dira, ez da horrezkuan pila gauza idatzitxe dauz, ez da? Bai, ikusi beharko dugu zer agertzen. Igual klima aldaketa iragarri zuten, edo... Ez dakit. Igual, gatibu agertzen bada. Eratamente, gatibu sarreri. Bai, eta ja agurtzeko, 22 urte, 23 bidean. Bai, gure proposamena da, 25 urte betetzen ditugunean festa erraldoi bat egitea, aseke ia lortzen dugun. Bea, geukirurok. Maskarekin, Baina farmaziakoak, ala... Ez, oiegian nahiko... Bideoklipekoak bezala, ez? Hierrotan modukoak, bai. Ez ikusteko nor da, listo. Beno, irukote, mila esker gurera gertureatzea gatik, eta gogoratu, gonbidapena gure partetik jaso duzuen 20 izango dira, sarrera gonbidapen bikoitz baitzin emanatu genituenak, 20 horiek, 7 terdietan izango dela itzordu azkenean, ez 7etan, ala ere, lehenago joten bazaretela bara, giroaz ere gozatuko duzue. Mila esker, eta, hau, aspaldiko kanta batekin, usten zaituztegu entzulek. Eskerrik asko. Apa Nafarroa.
da nire moduen ondo dakizu. Irrintzi Plaza, Euskal Herria irratian.